Buhamiek badakite trikutrakun egin eta hoi askoen ebasten. Buhamiek badakite hoi askoen ebasten, hoi askoen ebatzeta sasipean gordetzen. Lupaireton, lupaireton, lupiereton. Buhamea, ebaslea, ijitoa, lapurra, motxailea, zikina. Euskaraz ere gaur egunen arte heldu dira xenofobiaz betetako topikoak, baina zer dakigu egiaz herri honen gainean? Hoi askoen ebatzeta sasipean gordetzen. Erromintzelak iparraldetik sartu ziren eta bohemiatik ere. Orduen Euskal Herrira heldu ziren ijito taldea, kalderaz etniakoak ziren, eta bohemiatik etortzen ziren oso jantzi koloretsu eta, bohemiak, buruan dugun bohemio irudi hori, eta baita ijiton artean badago urrea soinean eramateko ohitura. Duan, imaginatu, garaiko euskaldunentzako, zenolako, bastakit, sorpresa eta gauza berezi eta berria eta ikustekoa izan beharko zen, talde handia, gurdiekin, animaliekin, jantzi koloretsu eta urre guzti horrekin etortzea, agertzea. Eta, inpaktanti izan beharko zen, oin dino mantentzen da ohitura hori kaldereroaren etorrera ospatzeko egun hori, Donostian. Ekialdetik etortzen direnean, oraindik ere erromesak oso modan zeuden eta oso ondo ikusita zegoen. Eta orduan ijitoak ere, beren ijito taldeak ere, horren arabera sartu egiten dira Europatik eta Euskal Herritik eta Peninsulatik eta azken finean Santiagora juteko. Gero historikoki aldaketak ikusten juten dira, errome zibiltzea ez da ondo ikusten, estatuak, monarkiak zentralizatu egiten direnean, jendea nahi da leku finko baten kontrolatuta izatea, orain gertatzen den bezala, eta orduan erromesi izatea gaizki ikusten da, eta handik aurrera ikusten da ijitoen kontrako neurriak nola hartzen juten diren. Lapurrak, betiko estereotipoa Euskal Herrian ere mantentzen da, baina beste alde batetik hori kalderero egunian edo baita Zuberoko maskaradan agertzarena, igual horrek badeko zerikusi handiagoak kanpotarrak direzelako. Esan nahi dut, gu euskaldunak bertokoak garela eta beraiek dira kanpotik datozenak. Eta hori bere negatibizatu egiten da, nola baita mengoa positibizatzeko besteen aurka. Baina la ere, pitxu, Zuberoko pitxuak duen bastakit grazia eta baita azpimarratzekoa da. Mostaile adibidez, ardilei hilea mosten, hortara erikatzen ziren, pertsegile eta bar urduan baziren, ijito talde batzuk, lan berezi batzuk egiten zituztenak. Eta horiek nola edo ala nahiko ondo integratuta zeuden, nahiz eta nomadak izan, baina sasoiko lanak egiten zituztela edo betetzen zituztela. Hori batetik, eta gero, Donibane Luizunen eta Ziburu aldean eta hori, historikoki ere agertzen da Kaskarot delako taldea, ijitoena, batzuk esaten dute ijitoen eta agoten nasketa omen dana, baina kontua da horri ikusten dela talde bat ijitoekin zerikusia duna, jakina euskera erabiltzen duna, eta arrantzara, eta gero arrantzara gizonezkoak eta emakumeak arraintzaileak diren. Bai, nik jaso nuen informazioaren arabera Euskal Herrian duela hori, ia hamarkada bat, 500 bat izango ziren, hegoaldean Euskal Herrian baino, ze iparraldean badauz, eta hori jaso genuen arabera hegoaldean baino gehiago. Donibane Garazin eta inguruko herrietan bizida populu berezi bat, boameak edo ijituak. Deia, 15. mendean, Baionan agertu ziren boameak.
Hemengo herrietan badakigu 18. mendetik bederen bizi direla. Hastapenean ibilkariak balima ziren, aspalditik bertakotuak dira eta eskualdeitura dituzte, baita eskuaraz mintzu dira. Baina badute beste hizkuntza bat ere, berek erremetzela deitzen dutena eta oraindik bizi dena. 19. mendean Barbierk bildu zituen hizkuntza hortako hitz batzu eta esaldi batzu artikulu batean deitzen dena Antxixarburuko boamiak. Gauza bera egin zuen 20. mendean daranatzen. Jean Barbiek bere ikerketa egin zuen duzunaritzeko auzo honetan legez, Izpuran eta Garaziko beste herri batzutan bizi dira ijito euskaldunik gehienak. Literaturan askotan ageri zaigun pertsonaia da, eta Pedro Miguel Urruzuno idazle elgoibartarraren lanetan hartzen du bere biziko garrantzia. Historiako hainbat idazlek sartu izan du ijitoa bere ipuin eta eleberrietan, eta mesprezuz edo liluraz, egia da pertsonaia gutxitan pasa dela oharkabean. Erromintxelazko idatziak askoz ere bakanagoak zaizkigu, eta beti egasuek, hau da ijito ez direnek osatuak, oraintsu arte ahozkora mugatu den herrie izaki ijitoa. Erromintxelatik hartu zuen Koldo Izagirrek adibidez, espetxeko euskara osatzeko behar zuen hiztegia, eta erromintxelaz osatu zituen Jon Mirandek ere zenbait poema. Neure kamatzezpe kautzen niagon, kalokastako neure mindroa, ene mololo eta mandroa, ene latzian duta aizeni, iretzat golik erautzen dinat, erromentako gazin mindroa, ene muirako mandrolondoa, mololoena ene kertximan. Lehenbiziko berezitasuna da, hiztegiarena, parte bat dute romani hizkuntzako hiztegia, eta hori badakigu rom populuak erabiltzen duen mintzua dela, eta bere jatorria indian duela. Bigarren berezitasuna, hemengo erremetzelarena da, beraz, eskuaratik hartzen dituela bai deklinabidea eta aditza. Adibide gisa emanen dut berriki, gazte batengandik bildu dutan esaldi bat, panin, piatu, ari, niz. Romani hizkuntzan, beraz romaniarez, panin ura da, piaf eran nahi du edan. Beraz, ura edaten ari naiz. Eta hori ikusten dira, lehenbiziko bihitzak direla beraz romaniarez eta aditza eskuaraz. Beraien artean mundu oso bat mantentzen zen erromintzelaren bitartez ere. Ez bakarrik guk ez ulertzeko. Gure aurrean bazen guk ez ulertzeko, baina haien artean zen beste mundua esateko beste modu bat. Nomadismo garaiko oso oroimen polita, baserritarrekiko harremana beraien ustez oso ona izan da. Ez da be arrazakeria ondia jaso herrietan, igual gehiago hirietan herrietan baino.